Eta amaitzean ere, egun batzuk itxita egoten da, joan dauden lanak egiteko. Orduan ni bertatik irtetzen nintzen, eguneroko bidean, udaletxerantza, eta lako batean, udaltzen batek gelditu ninduen, eta, esan zidan, ¿tú has visto lo que has hecho? Eta, ja, konpartxakidea naiz, eta ni oso harrituta geratu nintzen, esplikatu nion, nondik ateratzen nintzen, da, ¿tú has visto que has pasado por encima de un paso de cebra? Eta, baina egunero egin dugun gauza bat, ni banatzaileek, udal langileek, denek egiten dugun, eta gainera ni euskeraz ari naiz, eta mesedeztuk ere euskeraz egidazu, eta orduan bere erantzuna izan zen, yo te estoy hablando en una de las dos lenguas oficiales y tengo derecho a hablar en cualquiera de las dos lenguas oficiales. Eta orduan nik esan nion, eskubidea nik daukaz, zuk ez daukazu eskubiderik. Administrazioa eskubideen bermatzaile izan behar du, baina eskubidea herritarro daukagu. Orduan, mesedez euskeraz egin. Orduan bere erantzuna argia izan zen, aparka el kotxe. Eta, ni hasieran ez nuen aparkatu, esan nion, mesedez, niri euskeraz egin, euskeraz eskubidea da, nire eskubidea da, orduan ja, hor urduritasun puntu bat hasi zen, eta beste udaltzen batek esan zean, kotxe aparkatzeko esan dizu. Eta, aparkatu nuen, paperak eskatu zizkidean, paper guztiak, behar baino gehiago ere, eta, hor, tentsio puntu oso latza egon zen. Egia esan, nik ez nuen suerte auki kazetari bat neukala grabatzeko, eta orduan, ni lau udaltzainen artean nengoen, eta besterik gabe. Azkenean, eztabaida hortan, berak esan zian, que sepas que te voy a denunciar por la esta de tráfico, zentzurik ez daukana, eta hori ikusiko da, konpartxa guztiek egin dugun gauza bada, eta multa izuna jartzen badiate hemendik aurrera ezin izango da bide horiekin, eta kreston traba izango da, beraz, bere burugo gorkeria bat zen, eta bigarrena, por falta de respeto a la autoridad. Eta nik esan, nik ere salatuko zaitut, alduan neurrian, hau guztia oso urduri, eta salatuko du behatokian, udalaren aurrean, eta sare sozialetan, eta nire sorterako sare sozialetan egin nuen salaketa eta babes handia sentitu nuen euskaltzale askoren partetik, egia esan erantzun handia egon zen. Eta gauza jarraitu du eta nire sorpresarako mozal lege aplikatu zidaten, 900 euroko izuna eskatzen didate, besteak beste putatxula deitu niolako. Eta euskeraz reiteradamente me llamó putatxula. Horrendik nahi dut esplikatzea zelan esaten den putatxula euskeraz, nik ez dut oso argi ikusten, baina esplikatu beharko duz, rekurtsoa jarrita daukagu eta eskatuko diogu mesedez, esateko ze insulto ziren nik esandakoak, inondik inora nik ez nuen insultatu, aldarrikatu nuen nire eskubideak, eta hor argi geratu zen, poliziak eta administrazioak ez daukala argi zein den bere bete beharra, eta batez ere, Bilboko udalean adibidez, euskara oso modu folklorikoan hartzen dute, udal ordenantzak eskatzen gabiltza, ni gaztean nintzenetik eskatzen den gauza bada, hori denbora asko da. Eta, hori, gauza folkloriko moduan hartzen dute, eta ez dira konturatzen gu benetan babesa behar dugula, babes juridikoa askotan, gure eskubideak eta euskaldun bizi ahal izateko. Bilbo da euskaldun gehien daukan udalerria, baina oso sakabanatua gaude, eta gainera nik uste dut pixkat gutxira etorriak gaudela, edo ez daukagula gure adore hori euskaraz bizitzeko aldarrikapen hori egiteko, orduan, gure kasua ikusita, Eneka eta Riot kasua ikusita, zaila da, benetan aurre egitea eta aldarrikatzea, baina nik esango nuke jarraitu behar dugula, bide oso ona egin dugu euskaldunok eredugarria gara munduan egin dugun bideagatik, baina horrendik asko dago egiteko, gauzak ez daude konponduta eta euskaldun bizitzea zaila da, eta igual nik animatuko nuke jendea, hori, aldarrikapen horretara eta behar denean salaketa egitera eta mikroeraso hauek guztiak ere agerian uztera eta erakustera euskaraz bizitzea horrendik ere urrun dagoela, gure aukeretatik. Eskerrik asko hemen bitzagatik eta bada pauso bat, ze aspaldi ez genukan pankarta bat hola aldarrikapenean euskararen daude. Eta behar da. Neri gertatua gehieno jakingo dezue, Arkaitzek ez bezala zorionez bideo batean grabatua izan delako,
naiz eta hori ere zigortua izan nahi den. Orduan, pasaden urteko maiatzean, Donostian bizitza handiena ekimenaren baitan, Ernaiko kideok agerraldi bat egiten ari ginen. Orduan, ertzaintza agertu zen eta bertako arduradunak identifikatzen hasi ziren. Jende asko identifikatu zuten, bai arduradunak, bai grabatzen ari zen jendea, bai kazetariak. Halako batean, dena luzatzen ari zen, baina jendeari dokumentazioa itzultzen hasi zirenean, nik entzun nuen nola jente batek, beste pertsona bati modu txarrean erantzun zion hizkuntzaren arloa dela eta euskararekiko gutxiespenezko mezu batzuekin. Eta nik esan nion, gauza bera esan zezakela, baina errespetua faltatu gabe. Horren aurrean bere jarrera etzen batero egokia izan, dokumentazioa eskatu zidan, nik arrazoia galdetu nion, ez zidan arrazoirik ematen, berriz ere eskatu zidan, beste agente bat sartu zen, eta esan zidan dokumentazioa emateko edo bertan, edo komisaldegia, baina emateko. Nik esan nuen, ez daukala inongo oztoporik emateko, baina mesedez, euskaraz eskatzeko. Horren aurrean ez zuten euskaraz egiten, azkenean, ahotsa altxata oztenago esan berri izan nuen, hemen zaudetenetan inork ezak euskaraz? Eta lako batean orduan batek esan zidan, emaiazu dokumentazioa mesedez. Eta nik eman egin nion. Ni momentu hortan oso argi ikusi nuen nire hizkuntza eskubideak urratuak izan zirela, eta behatokira jo nuen salaketa jartzeko eta kexa adierazteko. Haiek hasieratik oso jardunena izan zuten, kexa bideratu zuten, eta udaldean iritsi zen erantzuna. Bertan jartzen zuen hemengo Donostiako ertzainetxeko burutzako hartzen zuela nire eskubideak ez zirela bermatuak izan. Agente jakinarazi zitzaiela halakoetan ze irizpide eta ze jarrera izan behar duten. Eta haiek, literalki esaten du, berariaz eskatu digute barkamena eskatzeko. Hori, niri pertsonalki inork ez dit adierazi, dena behatokiari bidali zioten eta haiek nire datuak badituzte, isuna jartzeko oso azkar bilatu dituzte, baina barkamena eskatzeko ez. Eta, orduan, bazirudienean dena horrela gelituko zela, batean mozta legea aplikatu didate, isuna jarri didate, 600 eurokoa. Zu baino pixka martzeago. Eta gaztelera hutsez bidali didate isuna. Horrek ere, badu bere adierazpena ezta. Hemen batzuek besteen eskubideekin zer egin dezakete. Orduan, horrez gain, isunean jartzen du nik eniela utzi bereien lan egiten, arduradunak identifikatzen ari zirela bereien lana oztopatu nuela. Lehen esan dudan bezala, zorionez bideoan ikusten da hori ez dela zuzena, arduradunak esaten baitu, aukaztu eia nerea, bale, ja. Orduan, iruditzen zaigu bi aldiz zigortua izan dela jarduna, batetik eskubideak ez zirelako defendatu, eta gainera gentzurren bidez zigortuak izateko saiakera egin dutelako. Lehen pixkatarkaitzek esan duen bezala, iruditzen zaigu horrelako urraketak asko gertatzen direla, ez direla kasu isolatuak, eta guztion egin beharra dela, erasoen aurrean salaketa lan bat egitea, behingoz, gure eskubideak ez urratzea lortzen dugu. Beraz, hemendik aurrera, batu gaitezen, urraketak salatu eta aurrera denok. Zoritxarrez gure herrian euskara eta euskaldunok ez gara jazartu bakarrak. Gure herrian ere kazetaritza librea eta kazetaritza ausarta ere zigortua da. Dakizuenez, jakingo duzuenez ere, albo kalte bat, gertaeratako albo kalte bat da argiaren kontra salaketa jarri izana, argiako kazetari Lander Arbelaitzen kontra salaketa jarri izana. Gurekin daude, kontzertazioekin batera daude argiako lagunak eta eskatze dizue beraientzat ere txalo bat ematea eta eskerrak ematea eta animoak ematea jarraitzeko beraien lanarekin. Argia bezalako edabide kritiko eta ausart eta euskalduna eukiko ez bagenu, azteko gaur ez ginateke hemen egongo, gertaera gura justo neka eta beningurukoek ezagutuko zuten eta askoz gehiago ez, zen kasuan bezala. Baina berai esker ahots bat daukagu jazarria garenak ez. Eta amaitzen zuteko pentsatu dugu antolatzaileok
Ernai Argiak eta EHren izenean gutun bat entregatzea komisaldegiko ertzainburuari eta irakurriko dizu pixa gutuna gure eskakizunekin. Azken aldian, gertatzen ari diren Euskaldunon hizkuntza eskubideen urraketek eskatuta, ondorengo gutuna helarazi nahi dizuegu ertzaintzako agenteei. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, ustez euskarak egoera onena duen eremu administratiboan, edozein herritarrek dauka funtzionario publikoekin euskaraz hitz egiteko eskubidea legez. Ertzaintzako bi agentek joan den maiatzaren 21ean eskubide hori urratu eta jarrera euskarofobo nabarmena erakutsi zuten. Argi esango dugu, ez dugu halako erasorik gehiago onartuko. Joan den uztailean, ertzaintzak onartu zuen herritar honen hizkuntza eskubideak urratu zituztela eta barkamena eskatu zuten. Orain ordea, jakin dugu pertsona horri mozalege aplikatu zaiola eta gertaera dokumentatu eta zabaldu zuen kazetariaren aurkako salaketa jarri duzuela. Bai isuna, baita salaketa ere atzera botatzeko exigitzen dugu. Eta orain hilabete batzuk eskatutako barkamena, oraingoan zintzoa izatea eskatzen dugu ere. Euskara ez da hizkuntza gutxiagotua besterik gabe. Euskaldunok mendeetan pairatutako zapalkuntza eta debekeungatik gauden bezala. Inork ez du bere hizkuntza albo batera uzten sufrimendurik gabe. Eta oraindik orain, bizirik dago euskaraz hitz egiteagatik zigor fisikoa jasan zituen jendea. 2019 urtean, Euskaldunok etengabe ikusten ditugu nola gure hizkuntza eskubideak urratuak diren. Eta askotan jende euskarofoboaren mespretxua jasan behar izaten dugu. Hala ere, euskaltzale gisa geroz eta ahaldunduago gaude, eta eraso hauei erantzuten hasiko garela jakinarazi nahi dugu. Espero dugu, euskararen normalizazio helburu, ertzaintza dagozkion neurriak hartuko dituela, eta horrelakorik berriz ere ez gertatzea.